Sari honek eman digun poza, jaso genunean, bintzat berria jaso genunean poza, harrotasuna izugarrizkoa, eta gero ere urte luzeetan egindako lanaren aitortza, errekonozimendua. Eta gure aurreko belaunaldi horri ere errekonozimendua, haiek egin baitzuten lana gure oinarria, Mitxelena dana oinarria edo jartzeko. Lan egiten dute, igo da bila, Mikel Zaiza. Bueno, lehenengo eta behin poz handia eta ohore bat baita ere. Pentsatzen genuen sari hauek enpresa handientzako izaten direla eta gu enpresa txiki bat izanik poz handiz jaso dugu. Euskalduna garelako eta euskararekin konpromesua daukagulako eta sari bat jasotzea guretzako oso garrantzitsua da. Urgarri da harremanak eta lana euskaraz bizi dute. Igo da bila, hortzara, horrez, etorrategi. Guretzako suposatzen du ilusio handia eta ohore bat sari hori jasotzea ez dakit. Errekonozimendu bat edo eraman dugulako nolabait euskara baita zinemaren zirkuito horretan, zinemaren mundu horretan edo pixkat euskaratik kanpora, ezta? Hori oso politia guretzako eta hori rekonozimendu hori jasotzea zentzu horretan hori ofizializatzea benetan ederra